Argiaren podcastak. Ongi etorri Egonarria saiora, gaurkoan mingain ordina izango dugu hizketagai, gaitza presente egon baita aurtengo udan Euskal Herrian. Artaldeetan izan du presentzia handiena, baina hausnarkariei eragiten dien gaitza izaki, besteak beste behietan ere presentzia izan da, eroaleak direlako. Ez da gaitz berria, 2010-tik badago detektatuta Euskal Herrian, baina aurtengo urtean maneio aldaketak aldaketa batzuk ekarri ditu eta gaitzaren presentzian ere izan du zerikusirik. Txertoa da gaitz honen aurrean neurri prebentibo nagusia, baina galderak egon badaude eta galdera horiek konpentsatuak dira ekonomikoki, artaldeen kasuan ez behintzat. Horiek denak eta gehiago izango ditugu gaur hizketagai Egonarrian, mingain ordina landuko dugulako Ane Ribas albaitari eta Biolurreko kidearekin. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Mingain urdinaz hitz egingo dugu, aberetan agertzen den gaitzaz eta horretarako Ane Ribas gonbidatu zaitugu, Biolurreko gure konfiantzazko albaitaria, esan genezake. Ez da asko hitz egin mingain urdinaz aurten, puntu konkretuetan baina oroa arkalean eta ez dugu asko sumatu, baina abeltzainetan arazoa handi bat da mingain urdinarena. Egia da ez, normalean olako gauzetaz bakalean ez dela hitz egiten, baina aurten beste urte batzuekin alderatuta, mingain urdina oki dau garrantzia hartu batez ere hartaldetan, eta bizi izan dugu, gertutik. Behietan agertu izan agarretu zintuen, ala ere? Ze normalean ez, hausnarkari danei afektatzen dion gaitza da, baina batez ere hartaldeetan dauke eragin handiagoa, eta naiz eta behiak papel garrantzitsua euki gaitzaren transmisioan, ez dia normalean gaixotzen. Osea, ez daukie sintoma handirik. Eta, beti mingain urdin horren atzean behi bat agertzea, arregaroa pentsau jaten. Normalean ardietan daukelako eragin askoz be handiagoa. Nola agertzen da mingain urdinaren gaitza edo zer da gaitzau? Gaitza da virus batek sortzen duen gaitza, beste gaitz batzuekin alderatuta, ez da zuzenean kutsatzeko behar du eltxo bat, osea, normalean eltxo honek kutsatutako animali bat ziztatzen du, eta horrela transmititzen da, osea, zizta da. Gaur egun, ez dakit zenbat serotipo dauden, 25-26 serotipo daudela uste dut, baina estatu mailan lau ditugu. Lau serotiporen presentzia daude, eta hemen Gipuzkoan aurten bi serotipo izan ditugu desberdin. Eta horrek, bai suposatu du impacto handia izatea hartaldeetan. Osa, lehengo bat etorri zan, 8. serotipoa, Arabatik etorri zan, eta orain iraila hasieran Kantabriatik etorri da beste variante bat. Serotipo horiek nondik nora doazen kontrolatzeko nola egiten da? Gaitza da, derrigorrezkoa da abisua ematea gaitza presente dagoela etxalde baten. Derrigortuta gaude bai albaiteroak, bai hartzaia bera. Eta normalean foko bat detetatzen denean, lagin batzuk hartzen diaz, odo lagin batzuk hartzen diaz, eta horrek lehengo laborategian erkidegoko laborategian analizatzen diaz, eta positibo izan eskero, Espainia mailan dagoen laborategira bidali behar dira, eta orduan hor egiten da, estatu mailan zirkulatzen diazen serotipo horren kalkuloa. Behin, erkidego baten foko bat deklaratu danean, jazta derrigorrezkoa floko gehiago deklaratzea. Baina, ni adibidez, igual da, hartalde,
ikusi duten etxalde guztietan, bai hartu ditu lagina, zenietako importantea zan jakitea, nondik nora mugitzen zebien gaixotasuna, beste etxalde batzuetan, bai, abisua emateko edo neurriak hartzeko. Bai, ez prebentzio modu bat ere bai, jakitea hori da, oso importantea da jakitea, eta horre ez naz asko luzatuko, baina naiz eta Europa mailan Europa mailan lantzen dan gaitz bat da, ez dago informazio oso eguneratua estatuen artean, eta hori, azkenean gaitzak ez du mugetan, ez daki mugetaz, eta hori bai izan da, igual, gaitza zelan konportatu den urteetan, eragina izan duena, informazioa ez da izan gardena. Eltxo bat da portadorea, animali garraiatzen duena, beraz, pentsatzekoa da, hemen behintzat uda garaian kutsatuko dela gehien? Bai, alaxe da. Egia da justo, zelako kuriosoa diazen gaitzak, ero virusak, edo bakteriak ez, normalean, behar dute moskito konkretu bat, ez du balio edo zin moskito. Eta kasu hontan, kulikoide ez dauke izena moskito honek, eta Euskal Herri mailan eta ibiltzen dana, agertzen da maiatzean apur bat lehen hau, baina, ziztadak eta egiten hasten da gutxi gora bera maiatza inguruan. Baserrez baserri ibiltzen zarazu, albaitari gisa, zer ikusi duzu aurtengo udan? Ni ja baserriz ez nazi biltzen, bai urte batzuk egin nituen, eta orain biolurren lan egiten dut, eta biolurreko hartzai eta beltzainei bisita batzuk egiten dizkiet, baina ja ez naz albaitero kliniko bezala ibiltzen, baina bai dauk eta harreman oso handia, urteetan lan egin dutelako batez ere ardiekin. Eta ikusi detena, egia esan, ardurarekin hartu dut, beti da, bagenekien agertuko zala, beldur bat zegoen, eta, azkenean agertu da, eta etxaldetan ikusi detena, etzan bat ere agradablea. Ez dakitze gehiago esan zentzu horretan. Animaliak gaitxotuta, eta batzuk, hildabe bai. Eta, hori, gainera, hiltzeko modu hori, nahiko impactantea da. Aipatuzu, bagenekien etorreko zela, lehen aldiz iristen da mingainu urdina gure gana? Ez, lehengo fokoa estatu mailan uste dut, ez dakit, berrogeita marreko hamarkadan izan zela. Baina, ja holan presentzia bat eukitzen hasi zan 2010 inguruan. Gertatzen dana hor da, gaitza manejatzeko modu ezberdinak egon diala urteetan zehar, eta orain arte erabilidan politika izan da erradikatzearena, gaitza erradikatzearena. Orain aldatu eginda hau, orduan, bagenekien lege aldatze horrek suposatuko lukela, gaitzaren presentzia handiagoa izatea. Eta hori izan da orden gertatu dana. Apriletik aurrera legea aldatu zen estatu mailan, eta orain arte erabiltzen zen politika behin foko bat detektatuta, etxalde hori itxi egiten zen, animaliak ezin ziren urten sartu, eta txertatu egiten zen inguruko etxalde danak. Orain hori ez da derrigorrezkoa, eta horrek egin duena izan da, gaitza azkarago mugitzea, eta leku gehiagotara heltzea. Espero da orduan atzera pauso bat egitea, ez? Alegia, kudeaketa modu batetik beste batera aldatu eta emaitzak eskasagoak jasotzen baldin badeira, aldaketa bat eskatzen du horrek. Hombre, ondo egongo litzake. Hori egingo dan edo ez dakiko. Azkenean legeare aldatzearen arrazoia nire ustetan bat da, eta da, naiz eta hausnarkari danei afetatzen duen gaitza izan, ez dio berdin eragiten animali guztiei. Eta orduan,
ganaduari ez dutza inbeste afetetan, baina ez mugitzaren, zelan azaltzen hazen, ganadua behi ez dutza inbeste afetatzen gaitza, baina beste politika hori murriztailea esan, batez ere ukuilu estatu mailan baditugu ukuilu oso handia, nun salorezko eta asko daude. Orduen, neurri hori eurendako, murriztailea esan, eta azkenan euren negozioen dako txarra esan. Berriro behatera pausua egitea, logikoena izango litzake, batez ere hartaldeak eta protegitzeko, baina segurazki ez da egingo. Azkenean, beste ekonomia potente badago atzean, dala, animaliak gizentzeko merkatu bat, eta horrek, hor diru asko dago, eta artiak, zentzu horretan, ez dauki besteko garrantzia. Ez da bide hori izango orduan. Ikusi dugu, abisua pasatzen dela gaixotutako animaliaren bat baldin badago, baina behin gaixotuta ze sendabiderik izan dezake animalia horrek? Azkenean, gaitz guztien aurrean ez, oso importantea da alde batetik animalia ondo egotea hasieratik, ez? Eta, hor bai papel oso garrantzitsu bat jokatzen du animali horren immunitatea. Botikarik ezin da erabili, ez dago inungo botikaik virus hori gelditzeko, eta egin behartana egiten dana da, behin gaitza sartuta, animalia alden eta enean zaindu, jana eta ura eskuragarri utzi, bastie mugitzen, edo sukarra dute, eta baina ez dago gaitza behin sartuta o animali bat kutsatuta, gaixotzen bada, ez dago ezin da ezer egin. Prebentzio neurri gisa ordea, txertaketa da gehien sustatu dena? Bai, gaur egun, nire ustetan, da neurri eraginkorrena. Azkenean, jente asko galdetzen du. Baina eltxo batek transmititzen badu, zebatik ez dugu erabiltzen repelente bat. Bai, repelentea funtzionableike, baina ez da eraginkorra. Denbora osoen erabili behar dezu, eta alatabe animalia sistadak egiten ditu. Igual gero hile egiten da, baina sistatu du orduan. Eta hori bai, txertoa da, gaur egun eraginkorrena, neurri eraginkorrena prebentzioan. Baina hortarako bai importantea da, txertoa ondo erabiltza, ez? Txertoa behin aplikatzen danean, tardatzen du denbora bat efektiboa izaten, gutxi gora bera 40 egun, orduen, bai planifikatu behar da ondo zelan egin txertaketa hori. Albo ondorioak murrizteko. Noiz egiten da txertaketa? Orain arte, lehen komentatu dugun bezala, legeak esaten zuen, fokoa detetatu, txertatu. Eta, orain arte, nik aplikatu dutenean, izan da foko baten ondorioz, eta udazkenean egin izan dugu. Ni orain planteatzen dut, o planteatuko nuke hori aldatza, segurazki, lehenago agertzen hasiko da, eta hori kontutan eukinda, igual beste garai bat izan leike egokieagoa txertatzeko. Hain zuzen ere, apirili inguruan esan duzu hasten dela eltxoa, edo, udako fenomenoa izango da gehiago, beraz, uda baino, 40 bat egun lehenago txertatzea eskatzen du logika orokorrak ez dakit gero. Bai, horrek eskatzen du logika, eta gainera, beste erkidego batzuekin alderatuta, Euskal Herrian badaukegu ez, hartaldeak oso markatuta dauke eure garaiak. Normalean, udazken edo negu partean erditzen diaz, laktazioa azten da, aurrarkumak jaiotzen dira, eta maiatza inguruan, normalean, igual beste batzuk apurtxo bat luzatzen dute, baina antzutzen dira, eta mendira jodatzen dira. Orduen, nire ustetan garai egokiena izango litzake orduantxe. Segatik, alde batetik daukegulako hartalde osoa ja osatuta, eta ez udazkenean, igual ondion, erditzak daudenez, aurrerako animali horrek ez da jaiota, orduan, importante apetzeta hartalde osoa osatuta egotea, eta gainera, gaitza jakindan, noiz hasiko da agertzen, bentzet hori baino lehenago. Eta nik uste dut,
zentzu horretan, hemen beste modu batera inleikezela gauzak. Dai. Txertoak izan dizake albokalterik edo, batzuetan txertoarekin ere izaten ditugulako horrelako, errespetu bat erabilerari edo horren harrera nolakoa izan da etxaldetan? Horre, ni gainera, ni ondien ikasten nebien, baina bai egon zan, ez dakitzen bagarren urtean, baina egon zan txerto bat erabilizan, eta albo ondoriak izan zituen txerto arek. Txerto danak dauki bere arrisko. Azkenean zu txertoarekin egiten dezuna da gaitza sartu, modu xume baten, suabe baten, baina, eta horrek, sukarra ekar dezake, sukar horrek, depende zegaraitan, animaliari eragin die zaioke beste kalte batzuk, baina egia esan, txertoa nahiko segura gaur egun, eta nik erabili izan deten garaian, urteetan, ez deteuki albo ondorio larririk. Baina bai, eukileike, ni alatabe gomendatzen dut, txertatzea. Badago prebentzio neurri gehiagorik, txertaketa albaitari batek egin beharko duelako, baina adibidez hartzainak berak hartu ditzazke beste neurri batzuk, eltxorren iristea edo eragotzi dezaketenak neurri batean? Hor komentatu izen da, azkenean, lehena aipatu duten bezala, animalia ondo egotea hori basikoa da, ez? Eta gero, eltxoa oso berezia da eltxo oso kurioso bat, eta, bere hegaldiak batez ere gabetan egiten ditu, iunkaran, orduan, momentu horrek igual, ekiditzea izango litzake beste neurri bat, igual hartzaiak berak hartu alduena. Eraginkorra den edo ez, ez dakit, ez? Gainera oso kurioso da, ze normalean, etxalde batutan, egunero atatzen diaz animalik, baina oso berotxuak diazen egunetan, batzutan etxea mantentzen diaz, eta gero ilunkaran atatzen diaz, justo igual eltxoaren garaian, hori ekidin behar da, eta alrebez jokatu, baina ez dakizen baterainoko eraginkortasuna eukileiken. Mingain orlinaren gaitzak zendolako eragina izan dezake hartalde batean, batetik gaixotza eta aipatu dugulako, baina eragin ekonomikoa ere izan daiteke, ez? Hartalde batean, ez delako, hori da, azkenean arli baten galderak edo gaixotzeak edo, badaukalako gainkostu bat. Hori da, gaitza azkenean egiten duena da animaliaren ongizatea gutxitu. Hiltzea, albo ondorioetako bat da, baina ez da beti hori izeten, izan leike gaitza sartzen danean eta ernai badaz animali horrek, igual abortuak ikustea, edo igual laktazioan badaude esnea gutxitzea, orduan hor badagoa, ja ez bakarrik hildakoen kostua, baizik eta ez, badagoelako hartaldearen ongizate jaisten danean, badago albo ondorio ekonomiko bat, izan leikena abortuen gatikan, igual ez dagoela laktazio bat ondoren, edo ez dielako jaioten animaliak, hiltzearena, agerikoa da, animali bat galdu dut, eta hor badago albo ondorio ekonomiko ikusten dana, bestea, hor dago, baina ezin da hain ondo neurtu, ez da neurtu oin arte. Gero gainera, bestea ezin da neurtu, baina hiltzerako kasuan ere, askotan, beste arliren bat sartu beharko da, eta hitz egiten ari garen termino hauetan, ez da banakako kontua izaten, hor hartaldea berregituratzeak ere ekarriko du lan bat, ez? Azkenen hartalde horrek badauzkalako dinamika batzuk ikasiak, eta... Hori da. Eta, ez dakit zenbateraino, ez dakit zenbakitan ezin da hitz egin, zenbat hiltzen dira zen, eta zenbat... Hori azkenean, hor galera bat dago, eta hori berreskuratin behar da hartalde bezala. Ez dakit animaliak erosita, edo hori jabakoitzak bere manejoa egiten du. Eta gainera jakin da, zelako zabalduta dagoen igual erosia ardi bat, eta gainera bebai kutsatuta, eta beste zerotipo bat ekarri zeik kanpotik, así que bueno. Horrez dago kontrolik, alde horretatik, egia da gaitza ez dela gizakietara pasatzen, eta horregatik manejo aldaketa hau, baina animalien atzera aurrera horiek ez dira kontrolatzen. Ez, gaur egun ez, eta, legak esaten du, gaixo
ez dagoen bitartean animalia mugitu leikela. Hori, la ley básica de bienestar animal. Tú no puedes transportar un animal si está enfermo. Baina ez da egiten kontrol bat. Eta hori suposatzen du arrisku bat, batez ere, igual kutsatuta dagoen animali bat, naiz eta ez gaixorik egon, mugitzeak arrisku bat dakarrelako. Gaitza behin animali bat kutsatuta, gaixotu ala ez, bere odoletan irauten dau, behien kasuan 150 piku egun, hauntzen kasuan 40 uste diala, ardietan apurra gutxi hau, orduan, horrek arriskua dakar, eta merkatu libre horrek, eta zenbat mugitzen diazen animaliak, arrisku bat dakar. Horrez gain, eta gaitzak animalian iraun dezaken egunaz gain, ikusten da ez dela aurtengo kontua bakarrik izan, eta aurrera begira ere izango dugun gaitz bat dela honakoa, mingainu orleinarena. Urte hauetan, ze ikasi dugu gaitzaren inguruan, eta zer izango zaigu baliagarri? Orain arte aipatu ditudan gauzak klabeak izan leikela, ez? Txertoa dela gaur egun neurri eraginkorrena. Gero nola aplikatuta, zelan aplikatu ez, eta ze momentutan eta erabaki hori nik uste ikasi dugula, eta uste hori aldatu aldala, eta hobetu leikela, urrego kurtei begira, bintzat albo ondori horrek murrizteko, eta gero lege aldatzea ez dut uste egingarria denik. Orduen, hori, azkenean kontu zibiltza. Gero bai, uste dut importantea dela beldurrak kentzea olako gaitzei eta zintzoa izate. Animalik gaixoa ditut, eta hori, ez da kritika bat, baina askotan lotzagatikan edo ez dia hitz egiten, eta nik uste dut importantea dela hitz egitea, batez ere, beste esperientzia batzuk entzutea, eta hori dana, jakiteko zelan egin. Eta, gaitza pairatzen banabil, zintzoa esan, eta asumitu, eta esan, eta igual danon artean, indar gehiago eukigeike. Zer dago, beldurren bat edo... Hori beti izan da. Nik uste dut, ez dakizen bat urte daramaten lana egiten arti behi eta animaliekin, eta beti egoten da lotza bat, zego ze gertatu zaite etxan, eta ez kontatzearen beldurra beti egon da. Ganadu inguruan. Orduen. Hobeto bera, sozializatu eta taldean segurantzutea. Ni ustez importantea da, ez dakit, entzutea norbait eukidagoena gaitza eta kontatzea, eta gertuko norbait izatea edo, ez dakit, uste hitz egin inbar dela, nik ez dela lotzatzeko gauza bat, azkenean, izan lehik mingaino urdina edo izan lehik ez dakize arazo, eta, azkenean hitz egitea eta konpartitzea esperientzia horrek jakintza bat ematen dio, eta, jakintza bat ematen dio taldeari, eta, importantea pentsata jat. Guretzako ere oso importantea zuena ekarri zana, eta gaitza pairatu duenik ez, baina zurekin ere asko ikasi dugulako mingaino ordainaren bueltan, eskerrik asko, Ani Ribas. Vale, eskerrik asko. Eta entzule zuri ere eskerrik asko gurean izateagatik, hau badakizu gainerako egonarria saio guztiak bezala bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan ikusiko duzula nahi duzunean, eta gainerako saioak ere etorgo direla bertan. Eskerrik asko, datorren arte.